ikusten dugu orain arte hartu diren neurriak oso eskasak direla, bakarrik zenbait profesionalendako mesederako eginak daudenak eta horregatik pentsatzen dugu neurri sakonak hartu behar direla, bai sindikatuekin eta baita ere parlamentuan orain hartu diren erabakiak guretzat dezepzio, nolabait esateko dezepzio txiki bat izan dira, hartu diren akordioak ez direlako nahiko beharrezkoak diren neurriak asetzeko. Guk pentsatzen duguna da, profesionaltasuna beharrezkoa dela, baina hortarako baldintza duinak izan behar dituzte profesionalak, plantillak egonkortasuna izan behar du, eta kasu honetan, naiz eta Europar Batasunak agindu, ez dira behar diren neurrietara behin-behinekotasuna murriztu, baita ere zenbait lanpostuetan behar-beharrezkoa ikusten dugu, eta baita ere Osasun Departamentuak esan zuen, hitza eman zuen plantilla zabalduko zuela, eta adibidez profesionalen inguruan, baita ere fisioterapeuten inguruan, baita ere administrarien artean, eta ez dute hitza bete egin, eta horregatik pensatzen dugu, ez da une ontako gauza bakarrik, baizik eta epe luzerako dauden beharrak asetzeko hartu behar ditugula neurriak eta mobilizazioaren bitartez lortuko dugu bestelakorik ez delako. Gurea da indarra, gora guztion osasuna eta lan balintza duinak guztiontzat.